Bueno, da High School Musical pelikula hartu dut, eta horren inguruan idatzi dut testu berri bat. Eta, bueno, ezagutzen dugun pelikulari buruzko gauzak ateako dira, baina pixkat ezberdina, buelta bat eman dutzat. Eibar BH-ko ikasleek, lehenengo mailakoak eta bigarren mailakoak. Ondo, bai, gustatzen zaie, eta azkenean eurek apuntatzen dira. Osea, ez datoz de BH guztioz, ez. Eurek apuntatzen dira, orduan, guai da, osea, azkenean nahi dute egin. Karo, jolasak egiten ditugu eta ikusten dozu, hau balio da honetarako eta hau orduan ja gidoi etxen dozunean, azkenean soiaz pentsatzen, pertsona hau, bai, lotzak entzeko, azkenean hori oso garrantzitsua da, bai. Eta nik bai bilatzen detzat pixkat olan gai bat eurentzako gertu dana, adibidez bullyinga, edo euren arteko harremanak bai zelakoa dien. Orduan antzerkian sartzen dut hori eta eurek ikusten dute. Igual hau da, gu patioan eduki dugun egoera bat, edo orduan asko laguntzen die bai horretan. Hasieran ez dute ulertzen, bapes. Osea, da gidoia emon, da ze da hau, azkenean dantza ulertzen dute, baino interpretazioa eurentzako, orduan nik itxen ditut jolas asko, testua mon baino lehen, orduan jolasen bitartez, azkenean ulertzen dute gidoia balantzen eta zer egingo duten azkenean. Ni oso urduri jartzen naiz, azkenean nahi dut emaitza on bat ateratzea eta urduri bai jartzen naiz, baina zoragarria izaten da, oso polita. Ake bai ateratzen, eta bakarrikin bila zen urte baten. Eta hain ondo atera zen, eta esan zuten, venga, goiaz aurrera eta ja 6 urte dara matzagur proiektu honekin. Nahi pioa gustatzen zitzaidan, ni beti izaten nintzen. Urten bila zara, holtzara zeo zerritxea, ni, beti. Igual matematikal zeo zerritxeko ez, baina, bai, beti, edo dantza, edo zeo zer irakurri, ni. Bai, beti, eta asko gustatzen zitzaidan, orduan horregatik jo nintzen bide hortatik. Lehenengoa izan zen Lasaien eta soberan geratu zen paper bat, zala mutil bat. Eta, behar dugu mutil bat, zan eban, nik ingo dut. Zan ingo zula, Andrea, baina zu neskia, zara, berdin jata. Eta mozorratu nintzen mutila, zolan bigote batekin eta dana, eta aurrera. Bai. Gazin eban antzerkia Donostin, gero dantza bai indot, urte askotan, eta hori justo ikasketak amaitu nituen, eta ineban casting bat Glu Produkzionez produktorentzako, Eta hartu ninduten, eta 10 urte daramaten dira hor lanian, antzerki musikalak egiten, bai, eta audiovisualetan bai gauza batzuk egin ditut, baina momentuz antzerkian txendot lan. Asko gustatzen zait, mundu horretan ibiltzea, gainera umiak zaiak dira, ikusle moduan, azkenean ez badauz horren gantzatuta, itxen dute eta holtzatik ikustia euren aurpegiak zoragarri izaten da. Oin justo Madrilen egon naiz, representante bat topau dut, bai, eta oin, castingak itxera eta horrera, eta bide berri bat hartzera. Pelikula bat itxia, edo ez dakit, edo serien bat, edo lako zeo zer. Baina nahi beldurra ematen dozta famia. Bai, ez dakit, oin Sauskaletik, zura matxokin zeo zerritzen, eta dauden jende guztia hor, behitxu nor dauden argazkiak ateratzen, eta hori ez zaitu gustatzen. Ez.